Ikusiko dugu orain nola esportatu egutegi bat Googleetik Microsoftera, Office 365era. Bueno, hasi baino lehen kontutan hartu behar dugu gauzatxo bat. Nik lehen esportatu dut bat, 6. maila, hemen nago Googleen, eta baneukan eginda, bi evento edo. Esportatu dut egutegia, eta baldin banoa beste kontu batetara, ikusiko dugu nola esportatzerakoan, esportatu dut honetara, agertzen dira bi eventoriek gehi egutegi batean zegoen beste bat. Honekin esan nahi dut, esportatzerakoan, edo hobeto esan da, importatzerakoan, egin behar dugu dagoen egutegi batean. Hori da, ez da sortzen egutegi berri bat importatzerakoan. Baizik eta aurrekoan ditugun eventoak beste batean txertatzen direla. Orduan horretarako egin beharko duguna izango da Outlooken edo Microsoften egutegi bat sortu, importatu, bestea importatu baino lehen. Ikusiko ditugu pausoak, poliki-poliki. Ni hemen nago Googleen esportatu nahi dut 6. maila egutegi hau, eta orduan ez nahasteko beste egutegi batean daukagun edo ditugun gauzekin, egingo duguna izango da aurretik Microsoften sortu egutegi berri bat. Horretarako egingo dugu gehitu egutegia, eta egingo dugu sortu egutegi huts bat. Egutegiaren zena, 6. maila baldin bada ekarriko dudana, honi ere dituko diot 6. maila. Eta gordeko da nire egutegietan, gorde. Badaukagu gordeta, badaukagu 6. maila egutegi hori eginda, hemendik egon behar da, hemen daukagu 6. maila, eta sakatzen badugu, ikusten badugu bakarrik hori, ikusiko dugu hutsik dagoela. Venga, bueltatuko gara orain, Googleeko egutegietara, eta hemendik esportatuko dugu egutegi hori. Horretarako 3 puntuetan sakatuko dugu, eta egingo dugu ezarpenak eta partekatzea. Hor bertan sakatu, eta hemen daukagu esportatu egutegia. Esportatzen da zip batean, orduan egin behar dugu lehenengo gauza da deskomprimitu. Orduan sakatuko dugu adibidez hemen, mostraren karpeta, eta hemen daukagu deskargatutakoa. Deskomprimituko dugu, eskuineko botoia eta extraer fitxeros, eta aceptar. Sortu da karpeta berri bat, eta hor barruan daukagu gure egutegia esportatuta. Bueltatuko gara, orduan, Outlookera edo Microsoftera, eta hemen badaukagu ja eginda 6. mailan egutegia, eta hor bertan, edo horra ekarriko ditugu bestearen eventoak. Horretarako egingo dugu berriro gehitu egutegia, baina kasu honetan badaukagu kargatu fitxategi batetik. Bilatuko dugu fitxategi hori, orain deskargatu duguna, bazegoen deskargetan eta 2. karpetan hau zen, eta orain bitu eskatzen digu noski hautatu egutegi bat. Ezin dugu berri bat egin hemendik, horregatik lehen sortu behar genuen 6. mailako egutegi hori. Sakatuko dugu 6. maila eta egingo dugu importatu. 6. maila importatu egin da, itxiko dugu, eta ikusiko dugu nola 6. maila horretan badaudera ja bi evento horiek. Orduan egutegi osoa ekarri dugu. Pizka bat, ez dakit nahazia hasiera, baina sortu behar dugu lehen Microsoften sortu behar dugu egutegi berri bat, normalean izen berberarekin, eta gero importatu, esportatu eta importatu.